Artegieza sinisten dugunontzat, elkarlanek sinisten dugunontzat, nik uste erronka eta egizun oso polita dago. Badakizue, ez dara izaten ikuskera eta planteamendu desberdinen arteko bat etortzea, oroak poste egiten zaigu, baina nik uste momentu honetan herritarrok eskatzen diguzuela hiru parteen arteko bat etortzea. Alegia, herri batzarra batetik, bi udalak bestetik, hiruren artean gai izan behar dugu, gai izan beharko genuke, Zubietari dagozkion gaietan, adostasunaren bidetik jotzeko, eztabaida, hausnarketa, lanketa patxadatsu eta lasaiagi, eta Zubietari dagozkion gaietan, hasi gai txikienetatik, eta buka adibidez errosten plantaren gaiarekin, elkarrekin bide bat egiteko, gauzak adosteko, eta azken batean Zubietari bere etorkizunari begira egokia diren planteamenduak eta eginkizunak horretarako, eta ez deugula Zubietari inposatuko inork nahi dituen gauzak. Horretan sinisten dugu, eta horretan digituko behar. Beraz, batzarkideok, gu bide lagun dituzue, bide bat egiteko prest gaude, eta horretan segituko behar. Orain dagokit, Joseba Zubiemendi izendatzea Zubietako alkate. Josebari Zubiemendi izendatzea Zubietako alkate. Eta, bueno, etzat oso gustagarria da, beraz, Josebari. Zunezko agintea. Badakik oso da txukuneko dezula, konfiantza osoa daukazurera, eta animo, jotxe goia. Bueno, suposatzen duen baina goztuela, Xabirak egin ondoren izaldi berizia zaila da benetan. Baina saiatu gaitzen txukunen egiten esatidaren egin eta behin, alik dauden saiatu gaitzela, guztigun gauzak egiten. Seguru sentitzen ez zela, munduan dituan batzarkide guztiak ikan, eta uste talde proiektu egula, eta gauzak lortu izak egula. Beti ere, Zubilda Donostiko udalek beren borondatea zaltzen bat dute. Biziteterako borondatea izbaldin badago gure alegina, nahiko alperenkoa izango dira bat. Azpimarratu horixarek esan dut bezala, lankidez elkurtzatzea, bi udaltzaldiak, eta, hoxe, eskerrik asko lan ez dut,